Robinson hauk, Robinson! Zonbat aldiz behar daut egan, ez zahala ene izena desitxura. Nagusik ere, eni, ostiral ordea. Ni ez ostiral. Ba. Haste ire paranoia. Identitatea. Nire bidez. Sartu haizi historioan. Arlote tristea. Neuk bataiatu intudan. Orzirare sentuan hatzemana. Ai. Hori, izena, badea holako izen tendentziagorik. Haunat. Haunat, gizona. Irakurtzak hor, ostiko! Irakur! Jarradi! Irakur! Jarradi! Ostiral eta ostiral! Ez du beste deus aurkituko! Ni gabe deus egin zan! Ez ere haiz! Fitxik ezaudete! Sekulan! Geuk dugu historioa gu haurek idatziko. Loria eta duintasunezkoa. Zioera Patrice Lumumbak. Ez ziat aski, ez ziat deusik ulerzen. Ostei elebix, bai? Elebix! Maskarada, piperada, herriko festen turnada. Lilalara, tirara. Horixe, irea, txipismo erregionalaren xarma. Hola, putiko, hola, putil. Pastorara, espartina, hori da tirarara. Tirarara, pastorara, piperada, maskarada, herriko festen turnada. Maskarada, pastorada, espartina, tirarara, tirarara, herriko festen turnada. Maskarada, pastorada.